Matxista zara benetan? Eneko, gaur erosketak egin behar ditugu, Ba, nik ezin dut. Oian erekin gelditu naiz afaltzeko. Ba, nik egingo ditut. Bale, ados. Eixo. Egunon. Jateko? Bai. Bai. Xeri mesedez. Eskerrik asko. Bueno, gaur bazkaltzeko daukagu menuan arraina, haragia, pasta eta gero postrean flana. Denboran ez dute pentsatzeko? Bai, mesedez. Bueno, zuk zer nahiko duzu? Ni haragia. Bai. Bai. Ba, nik pasta hartuko nire ustez. Eta dateko? Garagardo bat. Ba, nik ura. Baitzen diot. Bai, mesedez. Ja okeratu ez dute? Bai. Bueno, zer bazkalduko ez dute? Ba, pasta, haragia, Eta dateko? eta dateko garagardo bat, Bai? eta ura. Hotza posible alba. Ados? Horin txekarreko ez dut. Eskerrik asko. Bueno, anaria presago. Bai. Tori Bueno. eta tori. Bai, barkatu baino alderantziz dago. Bale. Arraroa, ez da? Bai. Ui. Ta orain edaria. Barkatu hainbeste Eskerrik asko. taratzagatik. Berri da al revés. Bueno, bai, berri da. Sí, berri. Bai. Ai. Hona zegoen dena, ezta? Bai, oso. Bai, bueno, kontua eskatuko. Vale. Bai, Bai? kontua, mesedez. Bai, orain txekarreko izut. Ba, eskerrik asko. Hemen ondo. Tori, hemen ez dute kontua. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Txoine, 20 euros. Bai. Ordan, 10 eta 10. Vale. Deitu jozu. Bai, horrela ondo dago. Bueno, barkatu hainbeste taratzagatik. Nork eskatu haragia? Ni. Tori? Eskerrik asko. Eta Ta- hau niretzat, eskerrik asko. Orain txekarreko ditut edaria. Bai, eskerrik asko. Utxin nago dugu, ezta? Bai. Edaria aurreti... Vale, barkatu. Hemen dator. Bueno, orduan garagardo nork eskatu. Ni. Vale? Eskerrik asko. Eta ura zuretzat. Eskerrik asko. Honegin? Primera, Eskerrik asko. berdin. Bueno, Tori, hemen ez dute kontua. Eskerrik asko. Eskerrik Zenbat dira? asko. Bai, 20. 20 euro. Horrela. Vale. Mi esker, egun honi izan. Agur. Berdin. Agur.